อ
¡Paramiento! Abre la bolsa. Abre la bolsa. Esta es nuestra baile, ¿eh?
Berriz mendian, Prudentzia bizi zen, eta ondoko baserri batean, Martin. Lehiatzeko garaian lanerako biltzen ziren, eta hortik maitasuna sortu zen. Eskondu egin ziren. Prudentzia haurdun zegoela, Martin gaztainondo batetik erori eta hil zen. Handik 2 hilabetetara euren semea jaio zen, Inazio. Prudentziak ahaleginak egiten bere semea hazi zuen, eta bere gurasoen tradizioa jarrai zezan saiatu zen, hots lurra lantzea. Baina soroen jabea izateko adina zuenean, dena salduz itsasoratu egin zen, bere ilusiorik handiena. Prudentzia triste geratu zen, Martinen neurtzi ondoan, horizonteari begiratuz, bere semearen ontzian desagertu arte. Arratsalde batean, berriz mendian zegoenean, beila zuri bat ikusi zuen. Orduan, korrika, basoa eta padura zeharkatuz, ontziaren bila joan zen. Txalupa ondoan zegoenean, minizko garaizia emanez, lurreren hori zen. Ez zen Inazioren txalupa. Izan zuen moduan, etxera iristen saiatu zen, eta ondizko hitzetan hil zen. Momentu horretan lanien kantua entzun zen, eta esaten da, Prudentzia honako hau bilakatu zela. Kantu gozu hau, mendi hauen semea itsasoratzen denean entzuna da. Momentu hartatik, ondizko hitzei laniak ondartza izena ematen zitzaien, eta hortik gure auzoaren izena.
¡Baloto! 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 Me da miedo.
Yeah!
gure historia eta gure hizkuntza dira! Altzairako!